Luis de Zulagi Santa Maria. Ama zen Castrokoa. Horregaitik, pisua izegu izen, Castrora. Bai. Eta ama Pilar, amoma Pilar. Amoma, umeakaz a sacar los frutos y las historias de Francia, zerren joan areka. Ume bigaz, irritarra. Joan gerra sasoian Frantzia. Bai. Bera, bai. Baina, Juan Mariren aitari, Luisi zer pasatu zaio, zein zen bere pentsakizuna? Bera, hain eugekoa zen, gogorra berriz. Eta sartu hotzien, 30 años y un día. Zure aitarekin egon zan, ez da? Ez da, Lehenago bai Lehenago hil bat, bai. batalioia. Aman bat pasatu eguen gogorrak, bigaz bakarrik, sin arte ni parte, bera zen delineante proiektista zen. Eta gero geratu zen en Alicante. Juan Marik Alicanten estudi zeuen. Bera bai zen delineante proiektista. Baina pasatute gogorrak, berak esaten duen modu namak. Sin un pan para darles a los hijos. Han geratu ziren eta handik berandu etorri zen ja, senarra hil zen. Baina, 30 urte eta egun bat motzien kartzela. Bai, kartzela bai. Eta nun egin zituen kartzelan? Puerto de Santa Maria egon zen. Eta Santa Marian. Etzera idaztea ban, ez da? Bai. Eta zen, dinere danak esaten dira zela oso majoa, baina etxerako ez. Etxekaltekan poder. Baina, bueno, es lo que hay.